irekitzen da loretxo bat, tondoan umetxo bat, loretxoari begira, umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman, orduan izango baitu, indarra eta kemena, orduan emango baitu, ugari bere fruitua. Gorane, ezin duzu parte hartu, txikiegia zara, adinez, baina segi lanean. Sari banaketan, ekainak 16, han nahi zaitugu. Ekainak 16? Bale, jungo nahi. Bai.